Euskadi Zientzia Elkarteak egindako lana eskertzeko, oroigarri hau emango diegu. Jokin Otamendi Elkarteko lehendakariari gaur etorri ezin izan dena, eta Leire Malkorra Altxor Handi hau aurkitzeko sortea izan duen pertsonari. Asko denoi, gore bat da Arantzadin izenen sari hau jasotzea, eta bueno, gure aldetik lanen jarraituko deu, irulegin, Euskararen alde, Nafarroaren alde eta ondarearen alde. Gora Nafarroa, gora Irulegi, gora Euskera eta zorionekoak izan. Pedro de Navarra, saria Euskal Herria dekatik lan egiten duen pertsona edo erakundeari ematen diogu. Eta aurten San Fermin 78 gogoan elkarteari emango zaio urteetan zehar egindako lanarengatik. Bi mila eta hogeita biko Leringo Kondea saria eman nahi dio Enrique Maia Miranda. Iruñako alkateari, Euskararen herritarren parte hartzearen edo gizarte kolektiboen herri jardueren aldeko hainbat gizarte adierazpen oztopatzen, eragozten edo zigortzen saiatzeagatik.